Eta jarraian Arantxa hartuko du hitza. Bueno, ni Euskadi Irratitik nator, Iñakik esan dizuen bezala, berak esan du kazetaria naizela, ez prezeski, ez naiz kazetaria Euskal Filologian lizentziatua naiz, 81an, eta 81tik nabil Euskadi Irratian, nire lagun batek esaten duen bezala, komunikatzaileak omen gara gu, ez kazetariak. Eta ia da, ni gehien gustatzen zaidana da jendeari entzutea, eta, bueno, jendearekin hitz eginez, komunikatzea eta berriak ematea. Eta, bueno, osasun etxea hitz egiteko etortzeko esan zidaten, ez dakit ezagutzen duzen ala ez, Euskadi Irratiko saioa, eskerrak, feliz hor dago, bestu sentitzen naiz, saioan bezala. Nik pixkat egingo dut Mikelen kontrakoa, ze historiatik hasiko naiz, ze osasun etxea gaur egungo saio hau, saio honek 2005an dauka bere jatorria, segurazki zuek ezagutuko dezue Julian Bereziartua, medikuz zirujaua, azpeitiarra, beraz izan 2005an irratian orain egiten dugun programa honen antzeko zerbait egiten, ez? Eta, bueno, pentsatu dut, ez, pixka bat oroitzeko berari buruz, Iñakik ingo du irratiko tekniko lana, eta hori izango pixka bat, bueno, nik irudirik eta ez tetekarri, pixka bat irratian bezala, ez, ahotsa, eta hemen daukagu, Julian, asmatzen duzen zer buruz izketan. Oso importantia da buruko zainen bat itxi, ordi itxi, puskatu indala. Eta horrek uste ditu ondorio batzutan rekuperatu lekienak, eta beste mordoa taldiz rekuperatze estienak, eta pertsona hori geratzen da, gorputzera geratuta, zein ezin dula, ulertz ez ditula ondo gauzak, eta hola. Zergatik izenek izangotu batzuk bata, azainak zahartzia. Hau generarien da, orzo erretzaile dienak tabakuenak, baita ere, berez dauzkatenak, zaina zaharrak, edadiagatik, gehiago, gizeno eskuetan, bitan baino. Alta handik gabe, baino gehiago, Baita ere, diabetesek egiten ditu, zainak takartu, kogortu. Eta horregatik diabetiko dinake errezo, puskatzen zaizte, eta gaitzago izan daike. Baita ere, gontxurrune baiatzen joven personai, eta urea altzatzezako, eta horrek ere zainak takartu egiten ditu, eta eman daike olako bat. Beste batzutan da gaiz bat, zain bertaktua. Handitu zainan paetak, odor zainan paetak. Iktusari buruz, entzule batek eskatu zuen, zer da iktusa, Julian? Eta Julianek eman zituen azalpen hauek, ez? Eta gero, kasualidadez, beak ere iktusa izan zuen, eta ondo ezik erretiratu gintzen irratitik, eta orduan fitxatu genuen Feliz Zubia. 2012an hasi zen osasun etxea, eta ni berarekin 2013tik nabil, Julianen ondoren. Orduan, gure formula da, pixka bat, Julian Bereziartuaren formula berbera, batez ere entzuleen intereseko gaiak lantzen ditugu, eta Julianen garaian, hain dela 2005an eta pentsatu liteke formula hau nek bazteukala funts gehiago, edo izateko arrazoi gehiago, ez dakit, orain bezala internet etzeolako zabaldua, eta jendeak, izan zezakelako interesa irratira deitu, edo, garai hartan deitu bakarrik egiten zen, eta medikoari galdetu bere osasun arazoi buruz, ez? Kontua da, orduan bezain besteko arrakasta edo handiagoa daukala gaur egun osasun etxeak. Dei mordoa jasotzen ditugu, mezu mordoa jasotzen ditugu, era askotara gero esplikatuko dizuet nola, eta, gauza garbia da, horren arrakasta Feliz Zubia da. Feliz Zubiaren hitz egiteko modua, Feliz Zubiaren azalpenak emateko modua, bere hizkera errexo hori hemen norbaitek lehen aipatu du, ez, kosta egiten dela medikuntzako gaiak erraz esplikatzea eta hori dena, nik uste hortik datorrela. 13 urteko ibilbide honetan osasun etxeak izan ditu aurkezle gehiago ere, eta horiek esan nahi dizkizuet, Maria Gomez, Edurne Ayuso, Andoni Mutiloa, eurek ere badute bide honetan parte bat, eta ia sartuko gara saioan zuzenean, igande goiza 9:00 hauxe entzuten da Euskadi Irratian. Hau da sintonia, honekin agurtzen ditugu entzuleak,
eta ja hasten gara lanean. Ordutegi ere aldatu egin da urtetan zehar, hasiera batean oso goiztiarra zan, 7:00 goizeko 7:00 eta igande goiza. Gero pasatu zuten 8:30 programazio eraldaketa zala, eta urrena 8:30 eta azken kurtso honetan 9:30 sartzen gara Euskadi Irratiko programazioan. Eta aipatu nahi dizut ordutegiaren azte oso nabarmena izan da, ordua aldatu denean konsultak ere aldatu egin dira, eta proposatzen dizkiguten gaiak ere aldatu egin dira. 7:30 zen garaian, gehiago ziren adindu dituzten problemak, ez? Genekien entzuleria, adineko entzuleria zala. Baina gaur egun, eta 9:30 gauden ezkeroztik, bestera bateko galdera jasotzen ditugu, orokorragoak ere bai, eta jende gazteagoak izan ditzaketen arazoak iristen zaizkigu gure saio hontana. Gero, 9:00 10:00 da saioa, eta behin emititzen denean zuzenean, edo antenaratzen denean, zintzilikatzen dugu nahieran. eitb.eusen, nahieran zintzilikatzen dugu saioa, igandero, eta hor daude historia osoko programak. Kurtsoa hasi denetik, irailean hasi genuen kurtsoa, maiatzera 5.200 entzunaldi izan ditu saioak. Eta, jakin nahi baldin badezue, antenaratzen danean zenbat jendek entzuten duen, hori datu hori hain zehatz ezin dugu eman, eta badakit medikuntzan datuak oso importanteak direla zuentzat, eta zehaztasun handia gustatzen zaizuela, kontua da irratiko entzuleria neurtzen dela orduka. Orduan badakigu igandean 9:00 10:00 30.000 lagunek entzuten dutela igandetan Euskadi Irratia, azken inkesten arabera, hori ere beti izaten da pixkatola gora beratxoa, baina ez dakigu justu 9:00 10:00 franja horretan zenbat entzule daude, baina ibili daitezke 30.000-aren bueltan. Gehi 5.200 entzunaldi nahieran. Orduan konklusioa da jendeari osasun gaiak interesatzen zaizkiola. Gu behintzat ondori hortara iristen gea. Gero, neurtzen da, ez dakit entzuleak zenbat diren eta programatzen olako arrakasta duen, guretzako gehiago neurtzen dugu daukagun feedbackaren arabera. Eta zenbat entzule inguratzen zaizkigun, eta hori nabarmena da izugarria dela, zesan dizuet, mezu mordoa jasotzen ditugu, eta jende mordo batek ezagutzen du Felix kalean, eta akaso konsultaren batera ere joango zitzaizuen bakarren bat esan ez, Felixek atzo esan zuen, ez dakit ez, horrelakoak ere entzun izan ditugu, eta feedback hori izugarria da. Nola lan egiten dugun? Gure oinarria da entzulen galderak, entzulen kezkak, entzulen jakin mina. Orduan, proposamen egiten diogu, beraien mezuak bidaltzeko gaur egun 3 bide dauzkate. Bata da erantzungailu automatikoa, eta hor grabatzen dituzte bere mezuak, tankera hontakoak, adibidez? Egunon, deitzen dut osasunetxea. Nahi neuke jakin, moskitxuei alergixia eukileik izan, ze nik arazo pila badakat, hoiekin. Maria naiz, eskerrik asko, Erantzuna zain, eskerrik asko, mila aur. Moskituek alergia ematen duen, berak nahiko lan dauka moskituekin, orduan, Orduan, Felix Zubiak aprobetxatu zuen galdera hau, esplikatzeko gorputzen zergatik sortzen den alergia bat. Zer den alergia. Eiten dugu gero orokortu, eta aipatu genituen moskitoak, eta beste alergia mota, ez da? Eiten duguna da zabaldu, puntu konkretu batetik, eta emakume honek esan zigun moskitoen alergiatik, gero zabaldu egiten dugu horre galdera. Jasotzen ditugu galderak emailez, azkena jaso dugunetako bat adibide modura. Agur terdi, eta mila esker ematen dituzuen lezioengatik. 2 galdera. Zer da ataxia zerebelosoa? Baldu loturarik zeliako izateak ataxia zerebelosoarekin? Zeliako zaren jakiteko osakidetzak egiten alditu azterketak, ala bereziak egin behar dira? Hori adibidez, emailez jaso genuen, eta gero daukagu WhatsAppa. Korrika ibiltzen naiz eta azken aldean fastitisarekin oso gaizki nabil, ze aholku? Horrelakoak. Txoin, Felix, lasai.
Ez, gero nik egite ditut, mezu denak jaso, prozesatu, felizitxibatu, eta berak dauka astebete horiek ikertzeko. Eta gero berriz hitz egiten dugu ostegunetan, normalean, eta egiten dugu elkarrekin, nondik hasiko gara, hemendik, eta hemen zertaz hitz egingo dugu ontaz, eta alergia kaste honetan, igual ez izkigu kabituko, urrengorako utziko dugu, ze merezi du gai honek sakonago lantzea, eta hori da, zuzenean ez dugu sekula egiten, eta berak ikertzen du, denbora izaten du hori ikertzeko. Gero, entzule proposatzen diguten azta partere geukere erabakitzen ditugu, mereziko luke, gai hontaz hitz egitea, ez dakit, aurreko astean esate baterako eutanasia zaritu ginen, ez? Eutanasia legeztatu ez legeztatu kongresuan eztabaidaren inguruan, eta sortu zelako, ebola ere aipatu izan dugu, inoiz edo behin. Pixka zailkatu egin ditut, 6 urte hauetan landu ditugun gai zerrenda, sekulako luzea izango litzateke ez, baina, pixkat hola ikus dezazuen ez, esate baterako landu ditugu iktusa, bronkiektasia, bertigoa, trokanteritisa, sinusitisa, tisa guztiak, uste dut landu ditugula, diabetesa, fastitisa, bestera bateko gaien artean daude, depresioa, gazteak eta alkola, kutsadura akustikoa, zahartzaro aktiboa, erraustegia, suizidioak, dementzia. Eta gero, uste dut, etzaigula gelditzen gorputz osoan organorik ukitu gabekorik. Denak landu ditu, hasi belarria, begia, eztarria, denak ez, giltzurrunak, eta, Felixek zehaztapen haundiz deskribatzen ditu organo bakoitza, eta gero hasten da pixka bat, ze gaitz leudeken horren inguruan, ze tratamentu. Eta, zergatik estimatua da, inestimatua da programa hau. Zergatik dauzka inbeste entzule, zergatik daude inbeste galdera. Esan dizuet lehen ere, nik uste dut Felix dela gakoa, ze oso gauzak esplikatzen ditu ulertzeko eran, erabiltzen du euskera erraza, eta da oso zehatza, eta da oso zorrotza, eta egiten ditu ikerketak, eta beti oinarritzen da datuetan, erantzun bat eman behar duen bakoitzan. Pentsatze zaila den, ikusten ez duzun paziente baten arazoei erantzutea. Eta berak horrela lan egiten du. Apenas daukagun daturik, ikusi dituzu adibideak ez, fastitisa daukat, bai. Noiztik, nola, zer sentitzen duzu, gauzarik denak falta zaizki, gure informazio hori denak falta zaigu, baina, hartzen dugu gai hori orokorrean, hor sakontzeko, ez? Hori izan liteke, hori da, nire ustez arrazoi nagusia. Gero, entzulek nahi dute, euren kasua, kasu bakar eta partikular bat balitz bezala aztertzea. Askotan gertatzen zaigu, gaitz bati buruz orokorrean hitz egin, eta gero hortik etortzea, ez dakit, adibide bai hartzeko belauna, ez da? Belauneko mina daukat, jikitzen nahi zenean, eta zergatik izan liteke, eta orduan, Felixek esplikatzen ditu, belauneko min klase guztiak, zergatik eta nola izan daitezken, eta etortzen da hurrengo galdera, baina niri belaunak gauean ematen dit min, hori zergatik da. Orduan, entzulek nahi dute, era partikularrean bere kasua aztertzea, eta horregatik askotan jotzen dute gure gana, sentsazio hori da behintzat. Askotan jotzen dute bigarren iritzi bezala ere bai, ze bidaltzen dizkigute, bidali edo idazten dizkigute, pasatzen dizkigute egin dizkieten proben emaitzak, hau daukat, hau esan dit medikoak, zuk zer egingo zenuke, Felix, zure iritzia jakin nahiko nuke, bigarren iritzi bezala ere, askotan etortzen dira gure gana. Eta gero, ez dakit, inoiz gertatu zaigu, hori ere esan behar dut, eskatu izan digute, pixka bat medikuntza alternatiboa, edo naturala, edo ulertzen diazu ez? Hori ere, sartu beharko genukela gure saioan, ez dakit txertuei buruz hitz egin duenean, elikadurari buruz hitz egiten duenean, horrelakoetan, eskatu izan digute, momentuz, Felix Zubiarekin ondo gaude, baina ez dakit igual etorkizunean, akaso horrelakoren bat egingo da, esan nahi pixka bat, batzutan kritikak ere egin zaizkigulako, edo kritikak edo beste eskakizun batzuk, ez? Oso azkarritz egiten duela ere esaten diote.
Baina, bueno, eta noiz baiten esan ziguten, ea nola den posible zainketa berezien saileko mediku bat aritzea orokorrean horrelako gaitzei buruz hizketan, ez hotelitzateke nobe, familia mediku bat izatea, ez? Eta, bueno, orduan erantzun genien, zainketa berezien saileko medikuak gaitz guztei buruz badakiela, eta gero guretzat hori bezain importantea dela zenolako komunikadorea den, ze hizkuntza daukan, nola inguratzen den entzuleriaren gana, ez? Eta hortan, bueno, Felixek esperientzia handia du gainera, pentsa 2012tik ari da, Bueno, eta gero azpimarratu nahi dut, erabateko diskrezioz aritzen garela, entzuleak ez badu nahi bere izenik esaterik ez dugu esaten, ez badu askotan esaten digute ez, erantzun gailuan mezu uzten digute, eta esaten digute, mesedez nire ahotsik ez dadila atera, ez da ateratzen, guk egiten dugu bere galdera ordezkatu. Eta gero, arrakasta honetan, nik uste dut, aukala puntu bat, gure medikoa artista izateak ere, ze artista da, mediku izateaz aparte. Eta orduan, horrekin asko berturatzen dut, asko bereganatzen du entzuleria, baina ez dakit entzuteri daukagun? Felix Zubiaren artista ezin da ez? Zepena? Bai, zuzeneko arazoak. Irratian bezala. Zepena. Bai, bueno. Bueno, berdin dio, bestela, bai. Eta, bueno, azkenean, 6 urte elkarrekin eta 6 urte medikuntzaz, uste dut Felixek pixka bat ikasi dula irrati gintzaz, Felix? Kazetaritzaz ere, bai? Bueno, hori ez dizuet esan. Zenbatetan esaten digun, kazetario, kasto batzu garela, titularra bakarrik ikusten dugula, barrua behiratu behar dela, sekulako astakeriak esaten ditugula, ez dela hori horrela, eta esaten ditu. Adibidez, aste honetan publikatu da, hau ez da hola, hau aklaratu behar daukagu, eta hori ere egiten dugu. Bai, ez, uste dut, laugarren kortea dela, bai, laugarrena, bai, ikusteko. Gibela hitz egiteko asmoa daukagu, eta Felix Zubiak gibela aipatzeko dakarren ezkero, pentsatu beharko dugu, dudari gabe, gure gorputzean importantea dela gibela. Oso. Oso importantea. Gainera beti esango dugu, biziri mantentzeko zer beharko genuke ez, denok esango genuke garuna, arnasa, bihotza, eta maila horretan. Dago gibela. Bai, giltzurrunak ere bai, baina gibela ere bai. Bai, bueno. Gure gorputzaren fabrika handia da, hori bintzat. Hori asmatu dugu, bale. Filtro ez erdizka, batzutan bai bestetan ez. Vale. Giltzurrunak filtro berez handiagoa direlako. Vale. Eta berri sortzeko gaitasuna ez du. Ez du. Baina bai gelditzen den zatiak bestearen zatia betetzeko gaitasuna. Bale. Eta bestearen funtzioa betetzeko gaitasuna. Ez da beharrezko oso osorik egotea, egiten duen lan egiteko. Ez benetan, adibidez, gibel transplante bat egiten denean, erdiare jarri liteke adibidez. Bai. Erdi banatu liteke, gibel bat? Anatomikoki hori zaila da. Hau da, erdi bana jartzea, azkenean arteria batekin geldituko ginateke, zailtasunak ditu, baina bai zati txikiago bat jarri litekela adibidez. Bueno, total, nik egiten dudala, saiatzen naiz entzule baten tokian jartzen, eta entzulek egin golituzken galderak egiten, eta berak erantzuten ditu galdera horiek. Hola, osatzen dugu ordu erdiko saioa, eta 6. jarriko dugu, esan dizuet da, zergatik inguratzen da inerrez. Eta gaur esan dugu, minbiziaren kontrako eguna bada, baina Santageda bezpera ere bada, otsailaren hau. Beraz, busi-busitantu dagoaz, Zaraustik abituta, Mia, Elkano eta Garateko bailarara. Eta entsaio non egin behar duzu? Hementxe antenatik. Venga. Urte askoan mantentzekotan, Santagedan ohitura, irratiz ere mediku jauna etorria da kantura. Ezkerakore zartxoak gera, eta badegunez lotza. Gaur txamponikan ez da tokatzen, itxia daukagu poltza. Baina luzeko gure ohitura, inoiz ez dadin isildu, hartu makila irten kalera,
eta talde bati bildu. Bueno, ondo gozaldu, Bai. ongi egin, Santa Bela Bezpeako buelta feliz, zuri kopia honegatik, Eta denoi hor zaten. Bertxotan egiten duen Bai, horrelakoak egiten ditu Euskadi Irratiko, Gabonetan, urte hasieran, gogoa ematen digunean. Eta bueno, nik uste dut horrek ere beti urbiltasun pixka bat ematen diola osasun gintzaz arduratzen den edo osasun gaietan arduratzen den programa bati, ez? Eta, bueno, hemen zaudeten ezkero, eta osasun gintza edabideetan mai inguruan ari garen ezkero, osasun gintza egitea niretzako sekulako plazerra da, eta pilo bat ikasten dute Felixekin, bueno, kalean ere esaten dit jendea, zenbat ikasiko duzun zu Felixekin, honezkero zenbat izun zu medikuntzaz, ez? Bueno, ez daukat idearik ere, baina bai, ikasten da. Baina hontaz aparte lan egiten dut beste programa batzuetan, Amaraunean esate baterako, eta hori da gai orokorrak lantzen ditugun programa bat. Eta esan behar dizuet gauza bat, asko kostatzen zaigu osasun gaiak landu nahi ditugunean, euskeraz, erreparori gabe hitz egingo duten medikoak eta profesionalak konbentzitzea. Ze topatzen ditugu, baina konbentzitza zailak zate, Zain xamarrak zeate, egia esan, eta uste dut publikoak merezi dula, eta, bueno, gero Osakidetzako prentsaketare arazotxo batzuk jartzen dizkigute, bueno, filtro batzuk eta bar, baina, bueno, dena pasa behar da handik, bat eta beste, baina hemen zaudeten denok euskaldunak zaretenez, guk euskeraz lan egiten dugunez, eskatuko nizueke, pixka bat, laguntzea guri, ez, divulgazio lanerako importantea delako. Hoixe, eskerrik asko gonbidatzagatik, Erasmustik teknikaren atekatan. Ez dakit kopuru negatiak bezala. Oituta daude.